Badira liburuak asko edo gutxi badira nolabait irakurri eta aldatu edo kolpatu edo zerbait egiten dizutenak, ez? Eta hau da horietako bat. Nahi zuzen, Virginia Spencer aidarako lehen pertsonan saiakera atipiko bat idazten, bere bizipenetatik eta bere gogoeten ariari jarraituz, nolabait gaur egungo gizartearen kritika esango dugu brutal bat egiten du, ezta. Eta nolabait irakurtzen duzunean kasik lerroz-lerro interpelatzen zaitu, ez? Zuzaren emakume hori, zuk dituzun uste horiek, zuk dituzun leku hori gizartean, eta berdin interpelatzen ditu gizonezkoak ere, ezta. Nire ustez, Despertesek, eta Ziraski Bertutearen kontra idatzi du, baina Bertute askoko liburua da. Bertute nagusietako bat da, bortxaketaren kulturaren inguruan errelatu berri baterako bidea ematen digula. Ematen digula estima hori gainetik kentzekoa, indartzekoa. Bortxaketaren aukera, inkluso geuregan hartzekoa, baldin eta horrek aske egingo bagaitu, buru jabe egingo bagaitu, erabakitzaile egingo bagaitu, eta uste dut errelato hori indartzea, ustezkotasunak gainetik kentzea, hitz egitea gure esperientziez oso importantea dela. Bueno, hainbat gai zehazki tratatzen ditu, hitz egiten du feminitatearen kaiolaz, zer eskatzen zaigun izatea emakumei, eta bereziki ez zer eskatzen zaigun, hori behar bada askotan errepikatu izan da, eta nahiko egon gaitezke diagnosi horretan, baina bereziki zergatik. Interesgarriari Despentesen zergatiak ulertzea, ez? Berak nola esplikatzen duen guzti hori, ez? Feminitatearen kaiola esaten duen hori, ez? Noski hitz egiten du maskulinitatearen indarkeriaz, maskulinitatearen mistikaz, hitz egiten du bortxaketaren kulturaz, hitz egiten du pornografiaz, eta guztietan hitz egiten du sakontasunez, ezta? Esan nahi dut, feminitateaz, klasikoki behar bada feminismoak demagun kritikatu duen hori hartzen du eta buelta ematen dio. Nolabait, ondoriorik atera baginezake edo zerbaiten bakorik ematen badigu Despertesek dela, azken batean, gaur eta hemen emakume izatea, hau da, feminitate eredugarri horren baitako izatea dela, pertsona ez buru eta gorputz jabe izateko biderik zuzenena. Eta ifrentzuan, gizon izatea eta gizon eredugarri izatea, maskulinitate eredugarri hori betetzea dela, era berean pertsona ez buru eta ez gorputz jabe izateko bide zuzenena, ez da